iragan fosilizatuaren aztaparretarik askatzeko, otsoz, antilopez, arranoz, ostrukaz, ainaraz, gameluz, tukanez edo urzoz aldatzea gertatzen zitzaigun. Nolabait, eta zuak hala zela egiaztatzen zidan, betidanik ukatutako abereen eta jendeen arteko lotura mistikoa ginen gu, munduko populu primitiboak. Zua lazki hurbiltzen ari zitzaidala antzeman nuen orduan. Martxo erditsutan, hormek egunak zurpailtzen zituztenean, pentze biluzien azaletan zator puloak turrumpilo biderkatzean, ardiak eta bildotzak marraka zautematean, etxegibeleko muinuetara abiatzen ginen, zupistekoak eta sanbraderak eskuan. Kautxuzko puskari su ematen genion, eta ote zango zein iratze etzanen azpian aldizka pausatzen, sua hitzez jaiatzen genuela, behiala urrunetik begiztatu borobil perfektuaren osatzeko. Ke urrinez eta hautsez belzturik itzultzen ginen. Estigma sakratu giza, eskolara larruari josirik generaman urrinaren ezabatzea luze zen. Biharamunetan, euriaren ondotik, gure aurpegiek eta labakien eremuak ikaragarriak ziren. Halatan ardura, ene bihotza, lur erre irudikatu eta irudikatzen dut geroztik. Ikatz, hondarkin eta arkaiko. Ondorioz, Euskal Herriko berdeburuak haserrez behin salatu zuen botere zentralek indiotzat hartzen gaituztela. Politikariaren harridurak urtarrietik martxorako gauetan enau etikoki, etilikoki batere kolpatzen. Errealitatea delako eta ilunpeetan esku utzik eskaintzen ditugun ametsaren aroko izpiritu dantzak, suak zedarritzen dituelako.